Musika talde bat aukeratzekotan Neil Young eta Crazy Horse aukeratuko nuke. Disko bakarra aukeratzea oso zaila da, baina Low taldean Drums and Guns diskua oso borobila eta asko gustatzen zait. Kantu bat oso berezixa dana eta ez da bereziki ezaguna eta mereziko luke izatea. Saioan Particular Land bere lehenengo diskako Mercurio tantak kanta. Gustoko deten kanta bat, letragile bat da Rafael Berrio eta bere Santos Martires Jonkiz kantua aukeratuko nuke, kantu hortako letra. Gitar jole bat baino gehiago dan pertsona bat nire ustez, John Frusciante da gitar jole oso berezi eta bat izateaz gain nire ustez musikari eta artista erraldoi bada eta bera aukeratuko nuke bai. Gehien streaming bidez eta MP3an entzuten dut, baina oindala eukidete vinilo tokadiskosa eukidete estropeatuta ez dakizen denbora eta oindala gutxi nire koñata Julene konpondu dit eta oin berreskuratu dute viniloak entzuteko ohitura pizkat, baina gehien MP3an eta streaming bidez. Jotzeko leku berezi asko daude, baina bat ola berezia, adibidez Imanol Larzabal kulturetxea, Donostian, Lugaritz, leku berezia da, bai, niretzako bertan emandako kontzertuak eta lekua berezia da eta emandako kontzertuen oroitzapena baita. Hor nahiko argi dakat askoitiko mata deixe, esango nuke. Asko gustatzen zata lekua, kontzertuak ikusteko eta leku bezala ere asko maitea den. Neri asko markatu zian kontzertu bat, eskema asko hautsi zizkiana eta gauza oso berezi bat izan zena, 18 urte ingurukin Artelekun Francisco López ikusi naban, da oso emanaldi berezixa izan zen eta niretzako izan zen punto markatu zian kontzertu bat, bai. Bai, argi gogoratzen naiz oso ondo nola junitzen erostera kasetian negu gorriaken erosi nituen aldi berian Salamagur eta Hipokrisiari stop, biak. Erosi dut, Anot mintegian hau Moxal proiektuan zaldikatu guztu dutzen dela diskoa, Moxalen disko hau.